Kazetakapedia, Euskaldunak frogan jartzeko tartea. Zeri buruz dakite Euskaldunek? Euskaldunontzat kultura garrantzitsua alda? Guzti hau jakiteko? Ikertzeragoa. Orain honetan Durangoko azokara hurbildu gara. Zorioneko gu horrelako azoka bat izateagatik. Zergatik gaude hemen? Kazetakapedia egiteko. Eta kazetakapedia orain honetan zergatik hemen? Hamaik askuzabal etorri zaigu. 6 sarrera soskeratuko ditu atortzurrokerako. Abenduaren 17an izango den atortzurrokerako. Hemen dagoen jendea, Durangoko azokan dagoen jendeak, jakingo alditu kazetakapediako galdera guztiak? Hementzeko gu lehengo lehiaki eta ikusiko dugu, ia galdera batzuk badakizen. Ia, zelan deitzen da Katiburen diska berria? Sukarra? Hola, distopikala. Ondo! Nigaz nahi dugu geratu honek tipoak, Katiburen diska berria nola du izena? Justo Gatibu txarto, Ideiarik ez? Buf. Salto. Begit. Zer? Diskopik... Oso ondo, txalo bat, honentzat. distopikoa. Distopika? Oso ondo, badaki. Zelandeko izen buruen ere Aibarzabalen liburu berrizek. Ba, justo, erosi berri dekot, trampa itxen ator, dopeta. Bar Gloria. Hau da, ez? Horreko gu nerea Aibarzabal. No sé, Bar Gloria! Bai, Bar Gloria! Bitu ikusi nula erosteko, Baina izenburua da... Baina bakizu nor da nerea Aibarzabal? Noski. Nor da? Idazlia. Oso ondo, liburu bat indo burtuen idazlia da. Ez deko izen bururik. Norena da? Tan. Adorek hemenak uraia? Azokan ikusi bihar izan dozue? Ez dakigu. Bala, kero. Zea maiz, neskak, zea maiz. Zea maiz. Bai! Zeta gazazten da? Zetak. Zeta gazazten da. Zeta zazten da. Zea maiz. Oso ondo, eske benetan listak dira da. Marinela maite dutaita. Azken galderi, bera dalako eta sarrerak lortuko deuselako. Lehen, 40 minutu rock zelan eukiban izena? Kalera rock, jeda de badeko go. Oso ondo, nokira basi dota. Sarrera bikoitza, berantzako. Ostras. 40 minutu rockera etorri zarien honoz? Ez. Baina bakizu hemen ospatzen dela, Durangon. Eta lehen zeizen eukiban? Kalera rock. Oso ondo! Nik uste otonek bebai, sari zeira bazea bera, ez da. Bai. Zenbat taldek joko dabe atortzurroken? 6. Abenduak 17 da? 17? Oso ondo! Jo, eske, ze ondo, eitzen da den honek neskak, Beitzu, lehenengo biderra da azokara datozena, eta gainera, eske danak asmatu da, bezasik ez zuentzako dire sarrerak! Ez da bezinezten baina egizeta. Imeie, berori. Hurrengo lehiakite bat topa dugu. Ia, lehenengo galderi itzari? Mesedez, erantzun goztazu? Badoie. Bale, Alex Sardurintzat mezu bat. Milaka pertsonen aurrean biluztea ere indarkeria da. Hemen gaude Jennyrekin ikusten dugu pixka triste da, ez dakigu ze gertatzen zaion.
Jeni, ze gertatzen da? Apa, baitzu eske apurtzu bet arduratuten hause. Jennifer Lopez naz, eta beti nauni galderak itzen da niri inok ez tostez galderak itzen. Askota galetu dugu izan dugu, ez? Hausnarketa, Eta nik dinotzut atortzurrokeko galdera guztizek asmatuko nabezela, baina guztizek, Zer? Ez da nik idatzi dotezelako, dakitezelako. Nahi zu sinatzia, mon boligrafoat eta hemen gidoien sinatuko zut mesedez. Orionak be... Zuengatik, mi esker.